Eguerdi on guztioi, gaurko batzarrari hasiera emango diogu. Lehenengo puntuan, aurreko aktaren onesteko proposamena. Ez dago galderarik, aho batez emango dugu oniritzia. Bigarren puntuan, erabaki proposamena Agintzari Soziedad Kooperatiba fakturak ordaintzeari buruz, aurreko batzordean azalpenak emanda dauze kontratu honi buruz, beraz bozketara pasatuko dugu. Alde, abstentzioak, kontra, onartuta geratzen da. Gai zerrendako hirugarren puntuan, hainbat ebazpen barri ematea, aurrekontua gehigarrizko kredituz baliatuta aldarazi. Bai? Barkatu, ja, bozkatu dugu, baina, pasatu zaiz, barkatu. Bai nahiko genuke azalpen bat, ze faktura hau eta aurreko hilabetearen faktura ez dira berdinak. Bai. Eta aldiz, txostena, justifikazio txostena bera da. Aurreko hilabetearen txostena bera da. Orduan, fakturen arteko desberdintasun horren zergaitia ez dakigu. Hor nik dakidena esango dizuet. Bai. Uste dut, nahikoa dala, esango danarekin, baina bueno, enpresak, argudiatu dau, kostea, denbora honetan handitu egin dela, eta hori arloak, aztertu dau bere alegazioa, juridikoki aztertu da, eta erabaki da, onartzea nolabait, eta oraindik aurrera, kontratu berria esleitu arte, kontratua, aurrera, esleipen berrian aurrera pauso batzuk ja eman dira, eta espero dugu, hori ja benetazko bidea izatea, behingoz eta, oraindik aurrera, hilabete guztietako faktura edo kopurua hori izango da, barria. Baina txostenak ez dira berdinak? Bai. Nirea bai, barkatu. Bai. Baina areak egindako txostena ez da berdina, desberdina da. Ba. Nirea bai, baina areak egindakoa ez. Orduan, kontu hartzaileak egin dauena bai, baina arloak aurkeztutako justifikazioa ez berdina. Berdina. Orduan ez ditut topatu zeintzuk diren, desberdintasunak. Deialdian dago PDF, baina ez dakit zein izango den. Bai, bilatuko dugu. Nik ez dut alderatu, baina azalpena hori da, printzipioz kostuak, batiz be, langileen kostua handitu egin dela, denbora guzti horretan, eta orduan, onartu egin da. Bale? Alde horretatik. Hemendik aurrera horrela ordainduko da. Hau da, faktura ezberdina da eta onartu da faktura berria. Esandakoa, hirugarren puntuan, hainbat ebazpen berri ematea, aurrekontua gehigarrizko kredituz baliatuta aldarazi. Ez dago galderarik, laugarren puntura pasatuko gara. Kreditua ere erantzia arazteko, hainbat ebazpenen berri ematea. Bai, EH Bildu, Igor Rodríguez. Bai, hor dirutza dago. Dirutza dago, kreditu horietan. Gainetik ikusi izan ahal duguna, izan da, batetik badauz, urte anitzetako kredituak, adibidez badago hor foru aldundiaren, hitzarmenaren ondoren sinatutako gobernu edo udalak egin behar zuen diru partidaren gordetxe hori, badago horretan. Badauz, beste gastu txiki batzuk, ez dakit, igual azkenengo obra edo zerbitzu baten azkenengo kontuak oraindik ordaindu gabe zeudenak, edo itxi ordaindu behar dienak eta horiek, baina badira aldi berean, inbertsio edo onartutako inbertsio ugari, ugari, eta diru kopuru handiekin. Orduan guk ahal den neurrian nahiko genuke azalpena, eta azalpena ez baldin bada behintzat, bai eskatuko genuke guri eman diguzue PDF bat. PDF horrek ez dauka zabaltzerik. Hau da, askotan, zein dan kreditu gehigarriaren, titulua bera, ez daukagu bere osotasunean irakurtzerik. P D F-an ez delako jasotzen. Orduan, eskatuko genuke Hau da. Hau da, Bai, arazoa, zerrendatuta dauzkazue zeintzuk. Bai, hori da. Zuk ikusten baldin baduzu honetan P D F-an tituluak ez dira ez dira osorik jartzen. Orduan, Ah, bale, titulu osoa. Hemen zutabe honetan ez da osoa ikusten. Hori da. Ba, zabalduko dugu eta nahiko genuke edo PDF era zabalean eman, titulu osoarekin edo ez. Zabaldu dezakegu hau eta bai, ba, hori esan, bai, ba, biratuko dugu eta titulu osoa. Horizontalean jartzen baldin badu, titulu osoa jarriko da, edo, bueno, zuek ikusi. Interesatzen zaigu ze dirutza dago. Ze ez dakit zenbat diruz ari gara, baina oker ez banago, 25 milioi inguru edo 30 milioi inguru ari bai, gara hori da, batez be, hitz egiten. Bai, zuk esan duzun moduan, gero banan-banan baldin bazoaz, ba, hauek dira batez be inbertsioak. Aurten, inbertsioak ez ezik, ba, gastu korrontean ere badauz hor, zalantzatan edo eztabaidatan zeuden faktura handi batzuk, horiek ja itxi egin dira, baina nola eztabaidatan zeuden, hornitzaileekin, ba, urte batetik bestera pasatu dira, eta nahiz eta aurreko urtetako fakturak izan, aurten itxi da eztabaida hornitzailearekin, eta orduan hor handitu egin da, baina batez be, zuk aipatu duzun moduan inbertsioak dira, Baina, bueno, bai, hori egingo dugu, bai, izen osoa ikustearren eta hobeto ulertzeko partidaz partida. Bai, arazo hori. Bai. Ikusiko dugu eta, bai. Bale, ados, bueno, ba, bosgarren puntuan, finantza iraunkortasunarena, iazko azkenengo hiruhilekoarena, kontratzaileak eginikoa. Seigarren puntua, Getxoko udaleko sektore publikoaren kontrol finantziarioaren urteko planaren berri ematea, hau da, ere kontratzaileak, antolatzen dauena, egiten dauena, eta, bueno, ba, guk, jakinaren gainean egotearren. Bai. Beitu, bai, hemen bi kontu. Oker ez banago, edo igual okertuta nago, eta hala bada esaten didazu mesedez. 2023. urtean egin zen, txostenaren emaitzak guk ez ditugu jaso. Bai, Jaso ditugu? Ez, Ah, bale, oraindik bale. ez. Kontu orokorrean batera, hor. Kontu orokorrearekin batera. Batera joango da. Bai. Hau da, ikusi Bai, duzunez, bai. Bai. Bale, Datorren hilabetean, orain arte, hau, uste dut hilabete honetan, batzorde, osea, erakunde autonomen batzordean jaso duzuela kontu orokorraren bere zatia, maiatzean, emango dugu orokorra, eta uztailean egiten da osoko bilkuran, Bueno, bai, ja bai, azkeneko, bai. bai. Baina eskatzen duzun txostena kontu orokorrean batera doa, kontratzaileak esan duen moduan. Bale, gero, egingo den plangintzan, guk ez dakigu guk, proposamenak egin ditzakegun ala ez. Ikusten dugu bi kontrol mota dozela, bata da, aurretik egiten dana, eta horrek batez be oinarritzen dala legeak ezartzen dituen, beharretan, hau da, legeak ezartzen baldin badu kontrol hori egin behar dela, kontrol hori egiten dela, baina gero badagoela beste kontrol bat, eta izaten dala, kontratu txikien gainean ostera egiten dana. Bai. Hor ikusten dugu, ba, bueno, kasu honetan, Getxo Kirolaken, kontratuak, aztertu egingo direla, baina gu nahiko genuke beste arlo batzuetako kontratuak aztertzea. Ikusten ari garelako kontratu txiki asko daudela, mugan dozenak, eta askotan, kontratu horien xedea bera dala. Osea, kanpotik pentsatu daitekela, kontratu nagusi baten zatikako kontratazio ereduak direla. Orduan, galdera da, hori planteatu dezakegu, eskatu dezakegu? Hor, Ibon, hor, ez hauek, ez gobernuak, ezin gara sartu. Hori kontratzaileak eta babestuta dago, bereziki kontratzaileak proposatu behar dau, eta gobernutik, ez, plenotik, ez inondik ere, ezin, osea, hori bere lan independientea izan behar da. Beraz, ezin dugu ez da proposatu. A ber, nik ez dut Legeak dio, horregatik, aipatzen dizut. Nik ez dut esaten bere lanea independientea izan, ala ez izan, hori ez dut zalantzan jarri. Esaten duana da, behin ikusita arlo batean, baten batek ikusten dauela, ba zerbait, egokiegia ez zaiola iruditzen, hori ezin da aztertu, interbentzio aldetik. Hori da egiten dudan galdera, ez dakit, eta ez dut ulertzen ere. Hori beste kontu bat da, hau da Hori duguna. bere lanean ikusten badau, beti edozein momentutan egin dezake, baina hori berez egiten dau bere lanean. Baina plana egiten denean legeak argi eta garbi ipintzen dau bere proposamena politikoki ezin dela. Osea, berak erabakitzen dau zer aztertuko dauen hurrengo urtean, edo, eta guk hor proposamenak ezin du. Eske legeak horrela babesten dau, bale? Bere independentzia mantentzen. Eta gobernutik ere, berak esan dezake, ez dugu fitxik ere esaten, osea, berak proposatzen du, guk onartzen dugu eta aurrera. Bale. Transparentzia lortzeko eta independentzia eta hori, babes hori emoteko. Bale. Hori da. Galdezken txandan sartuko gara. Idatziz, EH Bilduk aurkeztutako 5 galdera daude. Uste dut, oker ez banago 4 gutxienez, azalduak izan dira lurralde komisioan. Holan bada ez dugu ikutuko, zuek nahi baldin baduzue, galdetu eta zeo zer faltan hartzen baduzue lehen emandako erantzunarekin, eta bestean, lehenengoan, nahi baduzue irakurri edo esan, baina nik ja, erantzunda eman eban aurreko batzordean, eta hori izango da nire erantzuna, gure erantzuna. Bale. Joan den martxoko antolamendu eta kontuen batzordean legegintzaldi plana egiteko barne bileretako catering gastuari dagokionez, ahozko galdera batzuk egin genituen, erantzunik gabe geratu zirenak. Batzorde honetako presidenteak aurpegiratu zigun galderak idatziz erregistratu ez izanak gardentasunaren mesedetan. Nahiz eta egia den geroago esan zuela ez zigula galdera horiei erantzungo. Nolanahi ere, gardentasunaren eta gardentasunaren mesedetan ez dugu ontzat eman nahi batzordeburuaren iragarpen hori eta jarrera hori berriz aztertuko duelakoan honako galderak hauek argitu nahi ditugu. Legegintzaldiko plana egiteko zenbat bilera egin ziren catering zerbitzuarekin, zein izan zen bilera bakoitzaren data eta ordutegia, gobernu taldeko zenbat hautetsik hartu zuten parte bilera horietako bakoitzean, zein da bilera horietariko bakoitzean parte hartu zuen gobernu taldeko hautetsien identitatea, gobernu taldeko eta taldea osatzen duten alderdietako zein konfiantzako langilek parte hartu zuen bilera horietan, banakako zenbat bilera egin ziren catering zerbitzuarekin, norekin, zenbat bilera kolektibo egin ziren catering zerbitzuarekin? Ez ba, aipatu dana, galdera horiek egin ziran ahoz aurreko batzordean, erantzuna bazan eta hori da erantzuna. Vale, no tengo ninguna intención de entrar en un debate, pero sí que quiero decir que todas estas preguntas no se hicieron en la comisión anterior. Hay preguntas que no se hicieron, que están aquí. Pensamos sinceramente que las preguntas son tan claras que evidencian la intencionalidad y la transparencia de la respuesta. Entonces, si esta es la respuesta que se nos va a dar, la daremos por buena. Ba, eskerrik asko. Beste lau galderatan, hasieran aipatu da moduan, erantzun antzekoak edo ia guztiak uste dut, edo guztiak ez ba, erantzun da izan dira lurralde batzordean, baina puntualizazioaren bat, baldin baduzue komisio honetan, saiatuko gara erantzuten, ez bada erantzun hori eman lurralde komisioan. Bai, okerrez banago, erantzun dana izan da, guztiak atzera bota direla, kontratazio arlotik berriro arlora. Gauza batzuk aldatu behar direlako. Bai, prozedura normalean, hor aztertzen denean plegoa, arlo juridikoak ikusten dau kontratazio arloan, eta ikusten baldin badu zeo zer aldatu behar dala, egokitzeko hobeto, hori da jokabidea, hori da prozedura. Daukagun zalantza da, kontratazio arloaren zorroztasun handiagatik botatzen dira atzera gauzak, edo arlo zehatz batzuetan, eskariak ez dira, era egokian egiten behin da berriro, ze guztiak dagozki arlo bereari. Orduan, claro, hor, Hombre, a ber. ulertzen dugu gauza batzuk, Arlo. zuzendu behar izana ulertzen dugu, baina eske hemen kontratu batzuk zuzenketa eta egiteke prozesu horretan urtebete baino gehiago daroaz. Orduan, hori da, claro, erantzuna izan daiteke hori, bale, kontratazio arlotik ikusi da ez dagoela ondo eginda eta atzera bota dau. Orduan, galdera da, kontratazio arloa zorrotzegia da, Ala, arlo zehatz batean ez ditu eskariak behar bezala egiten inoiz. Arlo guztiekin jokatzen da berdin-berdin, gertatzen dana, adibidez, honetan ere badaukagu gizarte kohesioko beste kontratu bat, ez da infrastruktura zeka, eta hor ere, bai, baina hori da, asuntoa dala, hombre, azpiegitura, infrastrukturaz eta hau guzti, kontratuetan, berrogeita, osea, hori dira gehien kudeatzen dituenak, eta orduan, obviamente, arraza da bere kontratuetan, osea, aztertzen baldin badituzu, udaletxeak, aurrera ateratzen dituen kontratu guztiak, gehienak arlo horretan daude. Hori dira infrastrukturak, obrak, inbertsioak, zerbitzuak, eta hor daude, kudeaketa mota horren, gehiengo kopurua arlo horretan datza. Hori izan daiteke azalpen bat, ez dakit, zur. Galdera da, urtebeteko atzerapena justifikatu arte? Ze, claro, urtebeteko atzerapena justifikatu arte egoera horretan baldin bagara, agian aztertu beharko genuke zeintzuk diran prozedurak bai arloan, bai kontratazio arloan, edo bai arlo desberdinetan, ze ez dugu logikoa ikusten urtebeteko atzerapena kontratu batzuk ateatzeko. Prozedura beti hobetu daiteke, kontratu batzuen gorabeherak luzeagoak izan daiteke, beste batzuk laburragoak, kasuren batetan, gerta daiteke hain luze izatea, normalean epeak askoz laburragoak dira, baina beste batzuetan, teknikoek denbora gehiago behar dabe. Ez que ez, hori da erantzuna, ez ditut gehiago esan. Ontzat emango dugu beste galderen bat badago, Itatsi ez dago beste, bai, gehiago. Bai, gu zalantza dauzkagu, lehengoan komentatu dugunaren harira, esan bezala, ikusten ari gara hainbat kontratu txiki, oso egokiak gure ikuspuntutik ez direnak. Batzuk, gehienak ikusi ditugu, vialidad arloan edo lurralde batzordean, beste baten bat gaur hitz egin da horren inguruan, kohesio batzordean. Nola egin kontratu haien, azterketa edo jarraipena? Hau da, eta hau da artezkariari galdetzen diogun zerbait. Artezkariaren, lana, oker ez bagago, da kontratu, lanaretariko bat da kontratu horien, zuzentasuna ziurtatzea, eta ulertzen dugu kontratu horien ziurtasuna ziurtatzeaz aparte, kontratu horiek era egokian bete direla ere nolabait ziurtatu egin behar da. Badakit hori gero arlo bakoitzak, Egin behar du. sinatu behar duela, baina ondorengo kontrolen bat aber dagoen jakin nahi dugu. Eta batez be, galdera da, nori eskatzen diogu azterketa hori egitea. Nori eskatzen diogu, ulertzen dugu gure ikuspuntutik kontratu hau bertan jasotzen den helburua ez da benetakoa, beste helburu hau izango da, hori da, kohesioan hitz egin dugun kontratuen adibidez, edo ulertzen dugu kontratu hauetan, kontratu handi baten zatiketa egiten ari dela etengabe. Hori nori esaten diogu eta nork egin dezake horren azterketa. Hala, kanpora joan behar gara. Nik emango dizudan erantzuna izango dala legeak esaten dauena, osea, kontrol osoa, osea, kontrol prozeduran kontuartzeletxatik egiten da zati handi bat, baina bestaldetik ere zuk aipatu duzu arloak berak egin behar dau. Hau da, kontratua egiten dauena, berak kontratu behar dau, funtzionarioak dira eta eurek ere kontratuaren jarraipena egin behar dabe eta egiten dabe. Gero, kontrol finanzieroen edo finantza kontrolatori hori ere badago, eta hori kontu hartzaileak egiten dau, eta hemen ere, gure zerrendan ere badaukagu, gure gai zerrendan ere badaukagu, zelan bideratzen dan. Horretaz aparte egin daiteke edozein momentutan, zeo zer arraroa ikusten badau, edo, baina, orokorrean egiten da, aipatu da moduan. Eta hor dago plana, eta gero kontratu bakoitzaren jarraipena ere egiten da. Baina batez be arloak, kontratuak kudeatzen dauenak egin behar dau. Eta funtzionariak dira, eta horretarako daude, kudeatzeko bere kontratuak. Kontratazio arloak, bueno, eta, bai, eta, Matizar un par de cosas, aparte de lo que ha comentado Ignacio, que sí que es así, pero igual para empezar, no sé si se ha explicado en relación con el contrato de vialidad, De señales y suministros para vialidad. No sé si se ha tenido oportunidad de comentar en otra, En territorio propio. Sí, en otra comisión. ¿No? Se habrá explicado, me imagino, que ahí puede despistar lo que tenemos para el suministro de las señales y el balizamiento y demás. Es un acuerdo marco. El acuerdo marco lo que se hace es se selecciona un contratista sin una cantidad concreta inicialmente, sino con una previsión. Es un procedimiento de contratación y a partir de ahí todos los contratos, según necesidades, por el periodo que fije el acuerdo marco, se van adjudicando a ese contratista bajo el formato de contratos menores. No me estoy Entonces refiriendo a este. puede despistar eso. Bueno, No. eso por un lado, puede despistar eso, pero creo que como era uno de los que se preguntaba también, pues por si no había quedado claro, pues volver a comentarlo. Y luego, respecto a los contratos menores, el tema de control y fiscalización están expresamente excluidos de la fiscalización previa. Cuando se somete una propuesta de contrato menor, no lleva control de fiscalización previa, no necesita un informe favorable de fiscalización para contratarse, porque la ley expresamente así lo establece en nuestra normativa. Yo creo que un poco en coherencia con la agilidad que se le supone o que es el objetivo de un contrato menor. Entonces no llevan fiscalización, están expresamente excluidos de la fiscalización previa. Llevan control contable. Sí se hace un control contable porque obviamente vienen a presupuesto, vienen a contabilidad y se contabilizan. Y a partir de ahí se hacen unos controles, contables mínimos, que la partida va bien, que aquello es una inversión y no es un gasto corriente, pero no se tiene un análisis de conjunto de cada contrato. Puede haber ciertos indicios o ciertas cuestiones que se pueden analizar en ese momento, que siempre se comentan con el área, porque al final, como decía también Ignacio, al que le corresponde la responsabilidad de la contratación es el área que está contratando y no están sometidos los contratos menores a fiscalización previa. Cuestión diferente que también ha señalado Ignacio es que esa contratación sí que esté sometida a un control posterior, que en este caso sería, analizar, claro, requiere un análisis ya, vamos a decir, como de foto. Es decir, bueno, no solo contrato a contrato, sino decir, bueno, pues en un periodo determinado vamos a ver qué contratistas, qué cantidades, ese tipo de análisis que es más de control financiero y es posterior. Y es, por ejemplo, es el que hemos propuesto en este caso concreto en el 2023 para analizar los contratos menores que ha ejecutado, que ha contratado, un organismo autónomo durante todo un año. Ese control se puede hacer de esa forma, después viendo todos a una y viendo el contenido de cada uno. Ya en su día, si no recuerdo mal, en un plan de, no sé si fue el año 21 o 22, se analizaron los del ayuntamiento y los de los cuatro organismos. Y ahí, se sacaron una serie de conclusiones también y algunas recomendaciones y demás, que ahora no recuerdo, pero esa labor ya se hizo. En cualquier caso, no están sometidos a fiscalización previa, sí a un control contable del análisis previo que requiere su contabilización, y después se analizan en un control financiero respecto a la intervención que pueda tener una intervención o la opinión que pueda dar una intervención sobre esos contratos menores en relación a posibles fraccionamientos y demás, vienen a través de control financiero y si se incluyen en algún plan de control financiero. A ver, siempre que el tiempo yo no lo lo que permita y no hay otras Vale, prioridades. Ya sé que los contratos menores no están sujetos a fiscalización previa. Ya sé que el controlar si un contrato menor se ha cumplido correctamente le corresponde al técnico responsable del contrato, que es el que deberá valorar si los servicios se han prestado o no. Perdona, no, si se ha, no, no tampoco la responsabilidad si se ha ejecutado el contrato, la responsabilidad de no contratar con fraccionamiento. No, no, También no le estoy, no, corresponde no estoy, al técnico. No estoy entrando ahí ahora, no estoy entrando Pero ahí no ahora. sobre Estoy esa entrando en un responsabilidad de la contrato que ejecución. se hace para comprar 25 balones y el técnico dice, evidentemente me han llegado 25 balones y firma que ha recibido 25 balones, ni Pero yo 23 ni añado, 28. Matizo Pero que la déjame terminar. responsabilidad no Vale. es solo esa, que la responsabilidad es previa. Ahí quiero llegar. Vale. No estaba hablando del contrato marco. También sabemos lo que es un contrato marco, cómo funciona, y otra cosa es que podamos pensar que en determinadas situaciones hay opciones mejores a un contrato marco. Pero sí, por ejemplo, podemos mencionar dos temas de los cuales los dos salen aquí y que se están gestionando de una forma absolutamente distinta. En el caso de Agintzari, desde que el contrato no se celebró, las facturas pasan por pleno todos los plenos. Ya es cierto que llevamos mucho tiempo, más de 2 años, pero todas las facturas pasan por pleno. Porque el contrato que se sacó en contratación pública, siguiendo la ley de contratación, finalizó, no cabía prórroga, entonces pasa por pleno, como dice la contratación. En el caso del ascensor de Ereaga, no se ha utilizado ese sistema, que se ha hecho desde que finalizó el contrato, lo que se han hecho ha sido una sucesión de 4 contratos menores, por poner un ejemplo. Entonces, ahí hay, ante la misma situación, hay dos actuaciones distintas del ayuntamiento. Nosotros pensamos que una, nos guste o no, o evidenciemos o lo que sea, se ajusta más a la legislación que otra, ¿vale? Esto es una opinión que nosotros pensamos, pero podemos estar equivocados. Pero luego vemos que en determinadas áreas hay contratos que siempre están al límite del contrato menor en cuanto a importe, siempre o en muchas ocasiones se adjudican a la misma empresa, y son trabajos que cualquiera que los lea diga, esto es un contrato grande. Pero, insisto, también podemos estar equivocados. Entonces, lo que preguntamos es, cuando tenemos nociones de eso, cuando vemos eso, ¿a qué autoridad o responsable municipal independiente podemos acudir para que analice esos casos concretos? Eso es lo que estamos preguntando. Si es que lo hay. Igual no lo hay, tenemos que acudir directamente a un juzgado o a lo que sea. Pero la pregunta es, ¿a qué autoridad municipal independiente, si existe, debemos acudir para que analice ese contrato? Incluidos aquellos contratos menores que se hacen sin fiscalización previa, que aparentemente responden a un objeto, pero que, visto una vez la celebración del contrato, queda bastante patente que el objeto es distinto del que se menciona en el contrato. ¿A dónde tenemos que acudir si es que hay algún sitio al que acudir? Esa es la pregunta que quiero pa saber lo que tenemos que hacer. Hombre, yo hasta lo que yo llego, yo formalmente te diría que estos son los cauces, las preguntas y demás. Preguntar, interesarse por una situación concreta, siempre he dicho que desde intervención estamos abiertos a contestar a las preguntas, las dudas que puedan surgir y hablar de cuestiones concretas en claro, porque muchas veces parece que todo es lo mismo, situaciones que puedan parecer similares o iguales, pues luego si analizas seguramente hay cuestiones que las diferencian. Entonces, preguntar y demás, si tenéis alguna duda sobre alguna cuestión concreta, nosotros siempre hemos dicho que estamos abiertos a cualquier tipo de pregunta, de comentario, de información que podamos dar. No tenemos ningún problema. En línea con lo que dice la interventora y reforzándolo, como con cualquier otro área. Si tenéis preguntas concretas sobre algún tema concreto, lo preguntáis al área de intervención, directamente a la concejalía para que lo tratemos, directamente a la interventora comunicándolo a la concejalía, como en las demás áreas, con el procedimiento que hay, que creo que es así, como se sigue el procedimiento de preguntar a cualquier área, al área de intervención, aparte de sus especiales funciones de supervisión, no deja de ser un área, seguir ese procedimiento y decir, oye, ¿podéis darnos explicaciones sobre este contrato? Y os reunís con la interventora y no hay ningún problema que os explique cómo lo ven. De hecho, en cuanto a los contratos menores, se han ido tomando varias medidas también, porque siempre en todas las administraciones es un tema que merece guardar un equilibrio entre la agilidad de la contratación y el control a priori es bastante más laxo, pues que se pueda controlar de una manera u otra. Este mismo presupuesto, hay una medida clara que era la de presupuestar menos en contratos menores para poder hacer a lo largo del año luego un control de priorización y también de este tipo de cuestiones que tú estás mencionando. Es lo normal, lo lógico que nos parece que se va a producir en cualquier administración, cualquiera sean los niveles competenciales que tenga esa administración, porque la ley de contratos es la misma. Voy a hacer la última matización. Vale. Lo que nosotros buscamos, porque lamentablemente cuando hacemos preguntas, las respuestas que obtenemos muchas veces desde nuestro punto de vista son evasivas y no responden a las preguntas. Insisto, hoy mismo hemos tenido un ejemplo. Entonces, lo que nosotros preguntamos es dónde podemos obtener de esta administración, de alguna entidad independiente de esta administración con esa función, y entiendo que hay tres entidades que son más independientes respecto a las fuerzas políticas, que son Tesorería, Intervención y Secretaría, ¿cómo podemos obtener, sobre una duda que tenemos, un informe escrito? Es decir, oye, esto lo hemos mirado y está bien, esto lo hemos mirado y no tenéis razón, esto lo hemos mirado y tenéis razón. ¿Se puede obtener o no se puede obtener? Esa es la pregunta que hacemos. Ahí. Estaremos de acuerdo en esto, por lo menos, en que normalmente no solemos estar de acuerdo en las respuestas que obtenemos y en la satisfacción que vosotros entendéis que nos tienen que dar vuestras respuestas, pero la satisfacción que nosotros recibimos de las mismas. Si te he logrado entender, no sé si decirte sí no, porque no he logrado entender bien tu última reflexión, pero en cualquier caso, también para lo que preguntas, también hay normativa, es decir, Cómo se debe dirigir y cómo se deben obtener informes concretos los funcionarios de Habilitación Nacional, también normativa al respecto. Y pues seguidla. O sea, no hay que inventar ningún procedimiento, hay normativa al respecto, vale? Bueno, amaitutzat emango dugu, beste galderarik ez badago, amaitutzat emango dugu gaurko batzarra, eta ondo izan. Eskerrik asko.